Beasaingo EH Bildu taldeak bat egin nahi du Beasaingo etxez etxeko zerbitzuko langileek abenduaren 14, 15, 16, 21, 22 eta 23an konbokatu duten grebarekin. Langile hauen lanbaldintza oso prekarioak dira. Ez dezagun ahaztu hau sektore lan feminizatua dela eta hortaz sektore prekarizatua. Egoera honi irtenbide zuzen bat emateko, udal gobernuak behar duen neurriak hartu beharko lituzke salatu nahi dugu. Horrek agerian uzten du berriro ere, udalak hainbat udal zerbitzu kontratatzeko aukeratu duen azpikontratazio ereduaren ondorioak. EH Bilduko proposatzen dugu bidgarritasun azterketa bat egitea. Azpikontratazioaren beste aukera batzuk ebaluatzeko hala nola eredu publiko komunitarioa.